Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Zaindu familia hau jauna, zure betiko maitasunez, eta gure esperantzaren oinarri bakarra, zure grazia zerutarra denezkero, argaitzazu beti zure babespean, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeen lehenengo liburutik. Jeroboan Salomonen zerbitzariak Jerusalendik irten zen batean, Siloko profeta Ahias atera zitzaion bidera. Honek soingaineko berria zeraman, bik bakarrik zeuden landan. Ahiasek soinean zeraman soingaineko berria hartu, amabizati egin eta Jeroboami esan zion, hartu 10 zati, hau diota jaunak, Israelgo jainkoak, ara, zatitu egingo dizut egingo diot Salomoni erreinua, eta zuri 10 leinu emango dizkizut, leinu bakarrarekin geldituko da, eta hori ere zerbitzari Davidengatik eta Israelgo leinu guztien artetik aukeratu dudan Jerusalen hiriagatik. Eta Israel banandu egin zen Daviden errege etxetik gaur arte. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, ni naiz jauna, ni nauzu jauna zure jainkoa, entzun nire hitza. Ez izan zure barruan beste jainkorik, ez gurtu jainko arrutzik, ni naiz jauna zure jainkoa, Egiptotik atera zintuena. Ni nauzu jauna zure jainkoa, entzun nire hitza. Ai nire herriak entzungo balu, ai Israel nire bidetik balebil, bat-batean beheratuko nituzke haren etsaiak, eskua luzatuko nuke haren zapaltzaileen aurka. Ni nauzu jauna zure jainkoa, entzun nire hitza. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, utzi zuen Jesusek Tiro eta Sidondik Galileako itsasora bihurtu zen berriro, Dekapoliseko lurraldean zehar. Gizon gor eta mutu bat eraman zioten eta eskua gainean ezartzeko eskatu. Jesusek jendeagatik aparte, atzamarrak belarrietan sartu zizkion eta txistuz mihia ikutu. Gero, zerurantz begiratuz, zizpirua egin eta esan zion efeta, hau da, ireki, eta une berean belarriak ireki zitzaizkion. Mingaina askatu eta garbi hizketan hasi zen. Gertatutakoa inori ez esateko agindu zien Jesusek, baina zenbat eta gehiago agindu, orduan eta gehiago zabaltzen zuten. Zeharo harrituta, hola zioten, ongi egindu dena, gorrei entzunarazi eta mutuei hitz egiterazi. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko evangelio honetan, Jesusen esan genezake eguneroko momentu ohizko bat entzun dugu. Hala jokatzen zuen Jesusek eguneroko martxan, jendeari mesede eginez, lagunduz, batzutan gaurkoan bezala mirari bat urtuz, baino
bestetan seguru asko, miraririk gabe ere jendeai lagunduko zion irripar bat, aholku on bat, nolabait hitz goxo batzuk, modu hortan, esan genezake Jesusek bere ingurukoen bizimodua hobea egiten zuen. Etzen horretara bakarra etorri, batez ere salbazio ekartzera etorri zen Jesus, baino etzen ez da ere salbazio bakarra sobrenaturala ekartzera, baizik eta mundu hontan ere halako bizimodua edo mundu hontako bizimodua ere hobetzera etorri zen Jesus. Guk hortatik ikasi beharra daukagu beti, bai gure ikuspuntua, gure helmuga beti ereko bizitzan jarri jauki behar dugu, beti. Aruntza, goaz, hoxe da, gure helburua ez gaitezke bakar-bakarra mundu hontako gauztan gelditu, gure helburua zaztuta. Baino, ez gaitezke gelditu ez dara gure helburua bakarra, gure pentsamentua eta gure bizimodua jarriz, eguneroko martxaz aztuta, edo ingurun ditugunak nolabait alde batera utziz, edo ongi ez tratatuz, edo bizitza kasik erresagoa eta atseginagoa egin beharrean konplikatuakoa eginez. Hoxe da, eskatu behar dioguna Jesusi, ikas dezagula berarengandik. Berarekin zeudenak pozik, gustora, alai sentitzen ziren. Jesusek ongi tratatzen zituelako. Jesusek maite zituelako. Jesusek alaitasuna eta bizipoza eta indarra transmititzen zizkielako. Jainko gure jauna gorputzeko ahuldadean guri eusteko egin dituzu hori ardoak. Egitzazu guretzat betiko biziaren sakramentu ere Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira eta zuzen, egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doa jabegu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri aintza handiagotzen, baina bai guri salbamena ematen Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen degula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerurrak beteri dauzka zure bizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatu da jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri.
Hau da, sinismenaren misterioa hietatik zuzerala jauna, zu berriz etorri arte hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kalizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabalderik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, gure ita santu eta gotzaiarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure seminaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezurebetza, zure gospeta indarra orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea guztien dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua gentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak jauna, ni ez nahi zinor, zure etxean sartzeko, baina esan zazutuak eta esan. Egin dezagun, otoituz. Oi jainko, ogi eta kaliza berean guk parte hartzea nahi izan dezu. Egizu Kristorekin gorputz betean bat eginik, eman dezagula pozik betiko fruitu ugari munduaren salamenerako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin bereka zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jangoikoari.